Idoia, arratzaldeon. Bai, berdin. Zemuz geha? Ondo. Bai, ondo zan hor. Markatu atzea pena, Lasai. Entretenitu geha eta... Ez da ez. Argi, ze? Berokete egiten, no? Bai, pixka eta asteako, behotu eta... Sardezu gau. Bai, harri jartzen saioa egitekotan geha eta... Asteako beroketa batzuk eta inberzitea bestela. Sarra izango da, horre, gainontzeko deporte kiroldanetan bezala, berotu gau eta... Pixka bintzat bihundu bizit eta bizketin da... Zu zeu harriakin, nola animatu zinean, nola pasaizaizun, burutik, harria pratu behar da. Eso izan zen hori joan sortu zen herri kirol talde bat, Pelio Zaizarrek sortu zuen, herrin futbola nahi etzuenak eta arraunen ibili nahi etzuen jendiak eta pixkat zoze berria sortzeko orduan juntatze zian, baserrin guruko jendia juntatze zen, azten bitan juntatze ginen da, batzu trontzan, beste sokatiran, beste txingatan orduan bakoitzak be lana hartze zituen da. Nik ikusi nun behin, entrenatu egiten ezela neska bat harri jotzen. Aita izan ginen. Beharri jaso zaila izanik, o bestela, probatzen o josatzen izela? Ez, jende berria nola azaldu zen beharre probatzen da, esan nion aitai. Aita, nik probatu nahi eta. Egitan da, baita. Benga, zetxun, pelota biak, zetxun, txaleko jantzi, gerriko jantzi eta arezkio azten bitan. Baina izan zen, momentukoa, aita, nik probatu nahi eta, baita. Gio beti izan naiz, astoko jakitekoa, beti astolanea gustatzen zaiona eta... Ze izan zen, joan, probatu eta beka, harria. Arezkio da, urrun azten berriz eta, bale eta. Horrela xeldu dio 8. harriari. Idoia Etxeberriak marka ezarri du 100 kiloko harri kubiko. Atxona esatizu. Atxona guztua. Bai, izta. Bai, atxona guztua. Oite, zazotiak ala gure neska honek eta. Ezatezun, iguanoko gehiago zezkanan nik egun aliatzeko eta bai, baina. Bai, guztua, atxona guztua. Earki. Bueno, rosu goztu eta ordola. Bai, zer. Venga. Idoia, hau aldezu, entrenamentuako tokila. Bai, txokua. Santillo horrekan, ez da? Santillo horrekan jan. Atzaldeon? Atzaldeon. Be, Imanol, anatia, Joseba, hau izan zedeo? Atzaldeon. Atzaldeon. Listo, torri janea, bixalde biltzeko. Bueno, ide horrekin, hor entrenamentu inberdu eta hori grabatzeko zekin. Ze jarri bertzio, Imanol? Kubiko gara hori jau, gara salioska politxeite da. Kubikoa? Venga. Vale. Jarrizken adien horrekin nahi eta... Imanol, Idoia izan ziguk, afizituek harriak azula zuek, herrikiroletako eta... Afizioa sartu zaigoko dolian da bainatzeko buentik. Hortxe hili berraldan bitarten. Nikoan kaldera bat, bakapa, ni harrituta egatzen naiz, nire eskakintasunen, gaur egunen dauden ortopediarrakin, dauden gerrikorrakin, da pesakiteko eta autu bat abestia, oandik gane, herrikiroletan. Gara hil bateko, ondala mende batzuk ibiltze zuen zeakin, gerrikoakin. Jo honen gainetik jazti alterofiliakok eta... Ibiltze aldezu gainetik gantzea? Oain, ez dialako kilo astuna eta ez dialako, baina erretangulara hundia jaso berdeunen da, honen gainetik, hoi da. Aprobetxatu muriat galdetzeko. Teatro asko izatea da, herrikiroletan. Bueno, teatroa, exhibizioa... Arroka ja zaberein zen, zola... Beste lanak eta hor, etzek jepa. Berez beteta egon da, ondik gane, arreia aztuno balitza bezala. Espektakoli. Jendia hori nahi izateu. Exhibizioa hitza behar ezateik, ez dek, erakustaldi bat, exhibizio bat inberdek. Eta orduan ez eiz limitea juten, da pixkat marrua batzuk eta zea batzuk eta jendia zea ikusteko. On, txapelketa batea jute izenean, konzentratu guai etxeko lanak itea, eta han aurreko filan xeitazioak ezagun bat, eta handik 10 minutua. Hombre, ez haut ikusi, osea, irea juteiz da ninorek ez di molestatzen. Oiden. Osa, herri, jatuak, bota. Beixamar. Zezena zui doia, Beixamar? Beran gehatzearen, goioan eskatzeko eskuertzu behixioa. Kolpia mandako amskibizket behera gozako da. Gora bidez, bestela gio martutenen pasazana. Kuitxera. Bete eringo, hau hemen altzaldi bakarrakin, ospua eta bitotza eta zirin hasiko, hemen kafetera bezala. Arnaza, hor golpetan da arnaza. Guri behan duxo, marko bat zaigu arnaza hartzia, baina... Bueno, gure kamarak izan dik uste telaltzako eta... Zein behar dan, hori irabazteko, Dana, desiatzen dugu eta, besteko. Venga, zehorra lotu. Atzia pixak gora segigon, oideko oso ondo. Horre, arki. Hemen mariatu dugu, no? Makurtu, eta altxa egin da, ez molestatzeko mon, hau jarri guztua. Aurria fin. Txak, makurtu. Bueno, abarrik egia. Zuko altza horrena. Pixka behar, hamen zuke dotorek ateatzen zuen, baina behak mantale atea, kou, mantaletik enula.
Jasi, tiro, golpiekin jaso, hanketan gehatu. Garri, eta bulta bertzeko. Zuk, Mantalea. hemen katietu herria, tak. Hanketan ekarritakon, fijatu bain. Ondo fijatu. Hain gora ez. Mantalea. Ta ipurria etxi. Azkar, asko nire oso. Txak. Tak. Butza. Oidek. Ik, Azkar, nire oso. Taus. bi golpeekin hor txosegili berdekin, ez lau mandizko. Jarri posturan. Piskat atzea eixo jarri. Aurre esio gutzata. Bai sartu iztara. Mantalea atea aurrena. Hor. Bai, hortxe. Atea mantalea. Oidek. Atea, oin atzetik heldu gehiago. Oida, atzea pasa berdizu esku. Oin, katietu ondo, txiristako gabe. Pasa bi esku bera. Oide, bai, kolpio eman. Beste bat. Vale, butza. Vale. Urrungo beto. Ja, zerio pixkat, Bai. Zuko intu idea, Bai. Aurrosi, oide, jantzi hor ondo. Egon, saldu iztara geixio, eta sal. Hola, hor beto. Venga, Oide, lasai, lasai hor. Jantzi eskuk beti. Bat, beste bat. Oin gora. Oide, vale. Oie arrauan. Mejorar. Aiek ikasten, Bete, Hirugarren bat gaur, gero? Venga, Ibar. Megon. Oidek eta. Salda gabixe. Oida. Txiristatu gabe, Eldu ondo arre, Eskubera pasa lehenbizi. Heldu beti, oide, oain. Oide. Putza bat. Oain. Vale. Earra. Ona. Kirista dute. Bai. Pasa ezin, baino. Urrengo saio ikasi bezu. Bueno, idoia. Eskerrik asko. Ea gustatik hau duna. Altzatzatik, launtzen, altzatzen. Itxein ezin dut launak, bete iteala hemen, Bete, Oso ondo, eskerrik asko idoia. Zuri bai. Bueno, Eusko da? 1 kilo, 1 kilo, Joan, 1 kilo. Bueno,